Batzuek patinete zeharkatuak zituzten Atlaseko mendiak. Beste batzuek baltza batean gurutzuetuta zuten Ozeano Atlantikoa. Beste batzuek mendegaitzeetarako tontorrera iritziak ziren. Loro poliglotekin hitz egiten zutenak, ez aipatzeagatik, ez da pinguinoi skate erakusten zietenak ere. Ez da armi-armazarez soinekoak egiten zituztenak edo tropikoetako kokodriloei hortzetako aria saltzen zietenak ere. Telesailoa oso atsegina zen eta entzulego handikoa. Ezbaik, ondo zekien galderak egiten eta parte hartzaile ausart eta aparta haien erantzunak bideratzen. Bada, hain zuzen, programako gonbidatu bat, ezbairi kontatzen ari zitzaionean nola Zentauro eta adarbakarrak ikusi zituen bere azken bidaian. Ara, non zabaldu zen telebistako estudioaren atea, eta pentsaezinezkoa gertatu zitzaion ezbairi. Gazte bat agertu zitzaion, bizkarrean motxila batekin eta buruan lastozko txapela. Ezen esploratzaile bat. Ez da Santiago bideko erromes bat ere. Platoan ez zuten ura agertzerik espero. Inork ez baitzuen elkarrizketarako deitu. Paper pusketa zimurtu bat zeukan eskuan, eta ezbairi irribarre berri bat zuzendu zion. Estreinatu gabekoa, irribarre berezia maiteminduen arteko irribarreen historian. Barkaidazu, denbora bizka bat behar izan dut aurkitu arte, zuzendu zitzaion ezbairi. Kamerei bizkarra emanez. Luze samarra egin zait, erantzun zion ezbaik bezarkatuz. Tomasen, noski.